Se mate matendo por 30 yen. Komentatu dizuet. Aurreko pipetan eta oko probetan, euneko bat. Buretan oso zehatza izaten da. Eta ikusten dezute, bata baino txikiagoa dela erroa, akatsa oso zehatza da bureta. Eta xiringa? Hor eskuinean daukagu xiringa bat, nik esan mililitro bat dela xiringaren errore absolutua, eta errore erlatiboa, absolutua, zati, programar izango da. Kalkulatu dezakegu maksimoa. Bider, eun. Berdin, portzentian, zenbat ematen du xiringak? Kasu honetan, handia. Bureta handiagoa. Bureta baino, errore handiagoa. Xiringa ai, barkatu, gaizki, nastu egin naiz. Bai, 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 bai. Konforme, horrela aterako zaigu euneko bat koma irurogeita zazpi. Bueno, ez dut egin kalkula hori izango da. Bat koma irurogeita zazpi, bat koma zortzi zaten niko baina, bueno. Bat koma irurogeita zazpi, lehen baino txikiagoa. Hau da, mililitro bat irurogeirako. Beti mililitro bat irurogeirako da, berrogeita marreako baino zehatzagoa. Orduan, errorea txikiagoa da, irurogei balin bada. Lehen uste dut, Erlen Meierra ere kalkulatu dugula. Kasu honetan, fijatu temperatura ez dala gertzen. Ez duelako balio volumena neurtzeko. Kalibrazio ez da oso ona, kasu honetan. Eta gero, fijatu ze jartzen duen, boro. Normalean gaur egun, tresna gehienak dira borosilikatoz egindakoak. Borosilikato da beira. Borosilikatoa guk berotu dezakegu. Borosilikato espalin bada ezin dugu berotu. Hauek berotu ditzakegu, hau ez da borosilikato beraz, ezin dugu berotu, eta hauek ezin ditugu berotu, volumena neurtzeko direlako, duan, volumena neurtzeko bakar-bakarekan prezipitatu ontziak eta hauek. Zein berotu daiteke borosilikato dana? Borosilikato balin bada berotu daiteke. Boro eta boro. Osa, guk suarekin edo plaka kalefaktora batekin berotu dezakegu. Sukaldean hauek erabiltzen dira, labean sartzen den fuente bat borosilikatozko izaten da. Hauek dira aforatuak. Aforatuak balio dute volumena neurtzeko. Temperatura ikusi nahi nuen, baina ez da oso ondo nabarmentzen ziren temperatura. Hor daukazute aforoa. 15 mililitro da, puntu horretaraino. Eta normalean volumena neurtzerakoan, urak hau egiten du. Eta hau da neurketa zehatza. Zeke, ongi neurtzeko uraren meniskoa, deitzen zaio meniskoaren beko partea marrarekin, neurketaren marrarekin bat egin behar du.
Guk egiten badugu, guk neurketa horrela egiten badugu, gaizki. Guk neurketa horrela egiten badugu, gaizki. Beti meniskoaren beko partea, neurketa ongi egiteko, meniskoaren beko partea, uraren beko partea, graduazioarekin, neurketarekin bat etorri behar du. Urak daukan gainazal tensioaren gatikan, ura pegatu egiten da paretea, eta paretera gehiago pegatzerakoan, olako gauza arraro egiten du. Tresna hauek sukaldean erabiltzen ditugu. Balio dute volumena neurtzeko?